eguzkia, udaberria, mangamotza, uda izkinako bueltan. Udaberria? Udaberria, eta udaberriko biribilkiak, eske... Zuri ostiralak afektatu itxeizute, Patri, oza, azte buru aia datorrela eta ja, eguzkia, kreatiboa etortena. Bai, urrengoan olako kalabaro batekin hasiko, eta... Kalaberakin? Ez dakit horrekin ez da izan ere ez izan. Udaberria baiero, bueno, jarrai dezagun, udaberriko biribilkiekin. Hau dena esan udaberriko biribilketa. Bai, ari hartzeko sarrerarako. Eta ingo ditugu, udaberriko biribilkiak horrek, soizenean jatetxe txinatarretara eta vietnameko jatetxetara eta ekartzen dut zuen horrek rollituak. Bai, frigitxuak, fresuak eta izaten die. Orduan, horrek ingo ditut. Nik uste normalian eta ez da bora aukitzen aragisa, otarraixak eta irugiarra, normalian izaten dien nik uste. Barazkianak izaten die, ez? Bai, barazkisak aukitzen daue, asa. Bai. Eta barazkisak, baina gero aragisa jartzen dutzea olako arizati txikitxo bat, txarrixana. Berez, honek ingo ditugu ondo beteta doi esenak. Behar dien moduan. Kontako zelan. Lehengo hasiko naz, azenarioa, asa, tipula eta jengibriak erregosten. Gero gehitxukotzat aragixeatua, irugiarra eta azkenik otarrainxkak. Zutik kendu baino lehen soja saltxa botakotzat eta ingot saltzia. 4-5 minutuz kosineukot loditu arte. Gero arroz olatak bildu ingo ditut eta itxi. Eta bukatzeko, biribilki horrek frigitxu eta saltziakin lagundu. Ondo? Nik, benetan, esan diazune, aragia barruan bromatan ibera, nik ez diete, ekusi ze beti barazkiak jan izan ditu bakarrek, ez da, aragiri daukaten, bai, gertatzen da. Oso zati txikiak, ez? Ero gutxi, edo, ze. Bai, ezken normalian, nik pentsetan dut, soizenean jatetxe txinatarretara eta izeten dia horrek ja prestatuta eta datozenak. Batzu... Izostuak eta zaten dira. Izoz gaiuene, jote, hori, normalien olakoak... Baten batek ingo dau, etxekuak eta, baina normalien olakoek izeten di orduen. Durangoko Alberdi arategiak egiten dituzte beraiek, eta ez daukate ze ikusi, goxua daude. Baina, egia da gaur egun, bestela hola, nerostean nahi baitu olakoak, gehien bat, prestatuak izostua zaten dituzte, eta bestela, honena, etxean egitea. Bai, eta ikusiko zuen ez daukala lan handirik, besta. Ez, eta betegarria moldatu aldala, guk hemen betegarri bat proposatu dugu, baina eskenean da, arroz olata horietan, zuek nahi duzuena zuen gustoko zerbait sartzea, eta ero frigitzea. Eta horrez olata hauek, horrelatako produktu asiateikoak eta saltzen dituzten tokietan, eta aurkitzen dira. Gaur egun supermerkatu ondixetan eta bebai, izate dituzte, olako arroz olatak. Eta gero, borobilak, laukixak, haundixak, txikixak, hori bebai, danetatik aldo aurkitzu. Nikin nauen behin, batzuk, olako, zien udaberriko biribilkixek, ze etzaukien betegarri hau dana tradizionala, baina izen ziren nauen oiaskuakin, xitake perretxikuekin, eta ziazeroakin. Eta geratu ziren oso goxuak. Oso goxuak. Kontua da, hauek ezagunak direla Txinan eta Vietnamen eta, baina izatez txinatarra diela. Bai. Eta hortik, Vietnamera eraman zituztela, horre Ming dinastiaren garaian. Bai, gainera inzituzten urte berri txinatarra eta ospatzeko. Orduan, hori besta ez da udaberri txan, hori... Otxaian da, orduan ez dakiz egatxi deitzen jaken udaberrikoa. Bai, izena, seguru badaukalaz, baina nik egizan gero begiratzen da segatik deitzen zaien udaberriako biribilkia gero, ez da gertzen, zuk esan duzuna. Hauek, lehenko eta behin urte guztian zehar jateko aukera daukagu. Bai. Osagaiak bestira esateko, hauek bakarrik udaberria gaina jakin da, auskalo, Txinako udaberria, segun Txinako zealdetan produktu batzuk izango dituzte, eta Txina horrena handia da, Txinako beste puntan, udaberrian agian produktu horiek ez dauzkateak. Igual horregatxe ditzen gure udaberriko biribilkixak, ze Txinan, beti da udaberria non baita. Bai, seguru izango dutela udaberria, leku batzuetan negua, batez ere negua errexo izango da. Negura lagun batek esaten zauen. Nik pastela egunero jaten dut, ze beti da norbaiten urte betetzia munduan, ez? Beti da norbaiten eguna. Ostra, hori... Aitzak isa hor dau. Horrekin ospatu ere, edozer ospatu alda, gaur parranda bateko... Gaur norbaiten eskontza izango da, berez, despedida bat itxera, gaur norbaiten ez,
Aitzakixak ez jaku falta guri, eta guk aitzakirik ez da olako udaberri biribilkirik jateko. Eta bai, desberdintasuna bai egoten da, ze Txinan izeten die, normalian frijituak goten die, eta Vietnamenetan nik, Vietnamen ez nazego, baina jatetxe Vietnameko jatetxetan da egon naz, eta horitzen dago egixau frijitxu barik. Labean egin da? Ez, labean egin ja ez... Bilduta doaz hori, eta doaz ez da kurruskaria izango orduan, hori da, die gixau freskoak orduan sartzen jake, arroz, fideo batzuk, betegarri desberdinak, belar usaintxuak asko, gero saltza batekin zerbitzatzen die, baina holan, hotzian jaten die. Bai, tamainuan ezberdina dira, txinatarrak eta hauek vietnamdarrak, eta gero, daukazue aukera, beste bat, nire izan ezkero, japoniarrak. Japoniarrak dira, arumaki deitzen dinak, eta hauek dira, gari, ez da, harto oletak egiten. Hau da, gari hori fin bat egiten dute, eta hori frigituta, eta gero, betegarri moduan, normalean saltzen dituzte, barazkiak hau bezala, gero haragia, edo baita lekaleak edo lan saltzen dituzte. Hori, ze olako empanadeia batzuk izango bazien moruan, igual? Edo bebai luzenak. Igual, itxura berdina da. Horea egiten, itxura gehiago doka, holan, krep hori bat, erengo bazen du moduan zerbait, eta gero hor barruan bildu, hemengo antzera, barazkiak, haragia, ero baita lekaleak. Baina hori, bilduta. Bai, behitu badaukera bat. Bai, eta hori bai, saltzak gehienetan antzekoak, gazik osoak, eta bai, bakizue, azukrea, gero tomate ero ketchup aldamenian, soja saltza, gazi puntu emateko, mina ere gustatzen zaie, ez? Azkenean izaten da hori gure bizitza moduan, ez? Danetik, gozoa, egun batzuk gozoa izaten dira, beste batzuk gaziak eta gogorrak eta beste batzuk minak, ez? Baina, Vietnameta, jatzotzien saltzia olako biribirik isei, izaten da bat kakauete kremaken. Berez izaten da hori askoz gozua, gazi gozua baino. Eta potentea. Bai, honek gainera, potenzaren nian olako jatetxe txinatarretara eta aukitzen dago hau saltza gazi gozua izaten dana, dala okolako laranja kolore bizi-bizixa, da horrek ez da izaukiko dauen, gozua daue. Bueno, udaberrikoak ero ez kontua da, badaudela urtaroko sasoi batzuk ero ez, sasoiak gauza batzuk oiturak gehiago dauzkaguna jaten, ez? Takit beti esaten dana, ez? Udan ensaladak eta fruta eta gauza hotzak neguan, sopak eta... Hortan, bakizu dagoela, liburu bat superona. Superona, Txorieneko liburua. Urtaro, txorieneko urtaro. A ber, hori ideia hori ez dakizi nuentzako. Bakizu nundik etorri zen, antzinako errezeta liburutegiak... Nik pentsatzen hauen, kontratuakin batera, ematen sostiera txorieneko liburu bat, hola, opari moruan, da zuk sinatuta... Ez dutzu eman? Sinatu ditut, 3. Gaina esan ziaten hau, Patreon dako, bere bikotean dako eta itorren dako. Ez dutzu eman. Adizkorreta, mesedez, sinatuta daude, nire... Gaina, bakizu zelan sinatze ditu danak, ze dedikatoria jarri nien hau oparitzen dien danek. Zer? Liburu hau erabiltzeko da. Sukaldean hartu eta zikintzeko, zikinduzazu. Liburuak zikindu, gaina, nahi eta papela eskatu genuen, hau garbitu aldana, hola, pixka bat, geruza, hola, babestuta dagoen horietakoa. Bai, diziratxua dana. Hori da, txantxan bat gainera erori erkero, hartu papela pasatu eta ez da pasatzen ezer. Urtaroen hau juntzan, antzinako hainbat liburu dauzkanik errezetenak, eta errezeta doaz urtaroka. Azkenean, garai bat lehen zentzua bat zeukan, zuke gaur egun mundu globalizatu hontan, ia gaur egun urte guztian zehar, ia denetari daukagu, baina lehen duela 100 urtero ez, eta orduan, ziren urtarokoak eta zeuden. Udaberriko errezetak, eta udaberriko produktuek izan den. Udakoak, negukoak, eta guk hortik tiraka, olako zerbait egin den da. Bueno, hementxe, ez dakit sasoiko barazkixek edo sartzen dituzten edo ez, baina nik apur batxo bat danetatik sartu dut jengibria, tipula eta azenarioa. Ta ontxe, asa goiaz jartzera holan, fin-finin ja. Gero saltzen dago, txinatar asa dana, apur bat finaua da askarauko sinatzen dana, baina guk, betiko hau da, euskal txinatar udaberriko biribilki fusioak, berez jarriko itxut honek euskal herrikoak. Eta nik badauka liburu bat, dala, deitzen da, 6 estaciones, 6 urtaro. Eta zuka da ditza liburu bat, izan biharrean udaberrixa, udazkena da negua, dauzka 6. Gupi bakarri ditu, Euskal Herrian. Bai. Kalo? Zeba. Negua, eta ero, uda. Eta uda? Baina, uda, berria, uda, skena, uda. Baina, die, ura. Hori lagun batek bere teoria da, hori,
Euskal Herrian bi bakarra euskaula, bestia da, udaren hasiera, uda, eta ero udaren bukaera, baina izan dira negua eta uda. Bueno, eta hau zeiena nola zan? Hori, gainera kontatzen dugu, uda banatzen dugu hirutan. Orduan da, negua, udaberria, eta gero udako hasiera, eta udako bukaera. Esaten dugu, adibidez, maiatzetik ekainera, eta gero ustaia abuztuan, fruta eta barazki desberdina dauzela, arrainak bebai, eta orduan banatzen dugu, azkenean, urtaruak be, hor banatzen ditxu. Betxo, jenteak udaberriaz beti erlazionatzen du, barazkiak eta ez da gizea, baina udaberrian lan asko dago baratzean, baina oraindik produktuak gutxi, induguna da... Udaberrian, bai. Udaberrian indizuna landatu da... Zainzurixak, orburuak... Bale, oso ondo. Venga, jarraitu. Claro. Zainzuriak. Ez, baina, udaberrian beti, basarritarrak esango ditu, guretzako da, lan pila bat daukagun sasoia, baina gero jasotzeko garaian ez da horren beste, Hor da hona da, azkenean, udan bai dauzkagu, Baratza topera lepo goten dira. Egia da, gauza batzuk, oso gustokoa ditugunak, zainzuriak eta, udaberrian dauzkaula, baina berez, ez dago horrein beste gauza gure baratzetan, ilarrak eta egoten di, eta hori, baina udan berez gehiago dago, eta hori askotan, hitz egiten duzu, eta gaur zer dagozu, gaur saltzeko gauza gutxi, baratza topera gauza pilo batekin, baina ez jasotzeko moduan. Orduan, egia da guk hemen suerte daukagula, Nafarroatik eta udaberria, udako produktua lehenago aukera daukagula jasotzeko, ez maiatze kainean bauzkau produktu honak, hemen guk udan jasoko enituenak, baina bestela udaberrian, boixe. Baina neguan, gero ospia da, ez? Eta neguan esaten da, neguan bez tau ez zebez. Baina aurrekoan bebai, Aitorren kuadriako Imanola da, baukala hortua txorien, enegon dakoa da, ez? Ez, berakina ondan hau, nik beste kontu baten, bai. Bitxu. Berak, eta hortuan badauka romaneskua, saloria, hau brokolia da neguak, jende asko pentsatzen dago, neguan ez tau ez zebez, neguan dau pia gauza. Porrua, kalabaza, eta aurrekoan bakizun kardua. Bakizun horrekin egon nintzen da ez kontau sustan gauza bat, oso bitxixa, egon nintzen Javi Riberokin, batzutan hemen egoten dago, gure txorieneko platuan. Alturan ondo geratzen zaion bakarra txoriene, guri altu geratzen zaion. Mutil jatorra. Eta berak itzen zaben postre bat, erremolatxakin da. Erremolatxan gatza eta erremolatxan olixua bai, erabiltzen dau pila bat. Eta esan hau zan, erremolatxia guztetan gatzu, Eta esan, eske erremolatxia da, hausa bat, oso euskalduna, eta urte osoan jasotzen dana, baina guk bakarrik neguan jaten dugu. Gero urtien zier egoten da igual, kolore gutxi xau dauka, eta animaleixei ematen jako, jateko, baina berez hemen urte osoan erabili izan da. Eta berak errekuperau da, olako erremolatxa tarta errezeta badan zar bat, tolosako baserri batena, eta itxen da olako erremolatxa bizkotxo bat, bere ama jatetxean tolosan super gozua. Hor osoikoa da, etxe barre jatetxean, Bitor Arginzon izena, horre arrasola, azpen, parkatu, atxondoko baiaran, hau bere oso postre eta ja urte pila da maskina berarekin da, erremolatxa infusioa, iten du infusio bat, postre moduan doana, eta ero darama olako gazta isoski bat erdian. Eta hau da, Martine bere garaian atara zuen fruitu gorrien infusioa gaztanekin, honek aldatu du eta erremolatxa eta egiten diona, erremolatxai ingo azukrerik ez dio botatzen. Erremolatxa bera bakarri daukan. Bera daukana, pila daukala, eta egia da, ni naiz ez dakizu, ni oso gozozalea da, eta jatezu, eta eskatzen dizu, bera bakarri jaten bozu, azukre puntu bat, esaten zu, ezer minin bat, baina isoskiak konpensatzen du hori. Orduan horri behar da, isoskia, eta ero erremolatxa, eta kolorea da, zuk ikusten duzu plater hori, eta da fruitu gorri infusio hori, bezalakoa, berdina, baina kasu honetan erremolatxakin egitakoa. Guk hemen udaberri biribilkixak gabiz eitzen, txinatar sarrera ohikua. Orduan, horretarako gabiz, barazki batzuk erregozten. Kasu honetan, tipula, azenarioa, jengibrea eta asa. Beraz, hau erregozten dan bitartean, hola zen apurtxo bat, joengo gara saltzia eitzen. Eta saltzia eitzeko, inbitxuguna da, osagai guztixak hemen jarri eta loditzen joen gutxinaka. Horretarako, lehengo, ura.
Osagai hau erresa da izaten da lortzean normalean. Ez duzu ezetan denda asiatiko etara jumar. Hori izan mina, hau ez da sakea, ez da mirina, ez da zabez, ura, grifokua. Orduan, segi xau eta bitzago hemen. Ospina bebai, etxe danatan egoten dala. Bai, espada olako ospin berezi bat. Ez, ospina... Ez da arroz ospina hau, japoniarrek erabiltzen duten. Ospina, ospina normala. Orduan, ardo ospina, gero jarriko zau bebai, azukria, etxietan eta... Egoten dala, normalean. Gero, ontxe sartuko gara igual... Beste gauza batzutan... Ja, ez horren oikoak. Bai, nik pentsatu dut, ja gaur egun mundu osoak aukiko da, bela, Baina, soja saltxa, zeinek dauka hemendik soja saltxa, 8 pertsona dauz, etxian, bate bakarrik, bik? Bik. 8 bik? Gutxi pentsatzakat? Bitu. Soja saltxa. Nik soja saltza ezagutu nuen, nire bikote hoi bat, beraia izin zen zestapuntista. Filipinasen jolasten zuen, eta ara juntzien bera eta ama eubakua, bizi guztikoa, gara lurden usuat. Eta, etorri zienen Filipinasetik soja saltza pila bat erabiltzen duen, eta ni zer da hori lurdez? Botatzen zion hori belbeltza, eta ia denari botatzen zion gatzik ez zuen erabiltzen, eta esan zian, oitu nahi ontaraan, eta nik lehen aldiz, hau izan zen, 82an ero ezagutu nuen, 83an, da iruditu zitzaidan, zer da? Jota, orduan nun erosten zain, ze gaur egun, dendatan, belar dendatan bebai aukitzen dozue, baina, karo, 83an. Nik uste ekarri zuitu alandik, kajak eta kajak, hemen, hombre, hiriburuetan da, Bilbora jungo zan da, lortuko zuen, ez? Bueno, hementxe, beste osagai bat jarriko, nik uste bebai hau, nahiko ohikoa dela, keptxupa. Keptxupa bai, ez? Nik uste keptxupa, mundu esuak augiko dauela, keptxupa eta hemen 20 gramotxo. Gero, hemen txe baukat saltxa mina. Baina edo zein balio. Pikante bat, bai. Bate zorbait pikante punta badauka nahikoa balio dugu, ez? Ai, ez gaur ez dut ekarri? Zer ez duzu ekarri? Hemen txe daukat. Ostras, paldiko! Tin. Horre, bakigu, zer esan nahi duen. Txorieneko jarraitzei ezaeten, no? Bakizue, gaur zigorrek izerdia bota behar duela. Bueno, hemen txaukau, gero jarriko tobeto. Eta gero hau loditzeko, hori igual jeitxingo butxo bat. Eta oin hartu almidoia, eta, uretan disolbatukot, azkenien da saltzak hartzeko gorputza eta loditzeko joeten. Bai. Denbora baldin badaukaguta, azukrea daukan ez da murrizten utzi eskero, hartuko du, baina, hartu almidoia esan asko erabiltzen dute, eta etxean izateko gauza da, nik uste hartu almidoia bai egoten dela etxe askotan baita ere. Nik uste bai, ez, gaur egun? Hau da gauzat, saltza bat ez aizula holan ondo loditu ero, pixka botatzen diozu, eta momentu batean, eta ez dio zaporeik ematen, eta nahi dugun testura lortzen du horrela. Utziko hementxe, murrizten, azten dugun bitartean, eta barazkixak erregositxa dauzenez, ontxe hemen gehitxuko zau, aragixeatua, kasuetan, han txerrixa botatzen da, normalian. Baina, nik... Txerrixa botako diogu, bai, eh? Txerrixa, baina aragixeatua izaten da txerrixana. Baina, nik kasunetan... Gero, ze jungo da, otarrizkakin hemen... Bai, dana batera. Itxaso eta mendia. Itxaso, mendia, gazi, gozoa, hemen txau da kontrasteak. Euskal Herria eta Txina... Egon garen esaten, zer relazionatzen dugun, eta uda berrian, patrez, negua pasada, eta gorputza, pixka garbitzen eroa, hor, barazkiak gero eta gehiago pixkanak agertzen hasi dira, sartzen ditugu, gauza freskoagoak, eguraldia zorionez ja berotzen hasten da, eta beste jaki batzuk, ez? Neguan azkenean, beti lapikokoa, saldak, sopak, eta olakoa gustatzen zaizkigu, energia emangoz diguten platerak, eta gero, udan guztiuz kontrako, udan nahi duzuna, zerbait harina, freskagarria. Bai, solaen gazpatxuak, entzaladak... Eta gero? Ez dakit harina izango dan, ze hain eguraldi hona itzen dago, ursola ondartzara da kalera joan segitxuen. Bai. Eta, azkenean sukaldian bebai, kosinatzen bozu, kristoneko berua genik, udaldian jendiak itzen dena gauzak laban, baina, burutik, sano sabiz? Bai, gaina gure labea txekua da, itzaltzen duzunean, agartzen daulako ohar bat, labea osten. Beroa botatzen du, baina onantza, arpegira botatzen du, dana, labeko beroa,
Ez daukagu atzean guk ez daukagu tximin, eta aurrerantza botatzen du. Eta sukaldean bero bat? Bai, nik aukitzot, daukot sukaldia oso sarra etxien. Ontxe obrain biot, baina dauka sukaldia da labia hemen. Orduan, kosinatzen nahi, labia hemen dauenean, hau gero dana... Saltzan, bai. Eta orduan, bueno. Bai, baina egia da gero, hor, kontraesanekoa da, juteza eta herrialde, bere-bereak eta honakoak zer hartzen dute, ez? Gu beti, holako, bero asko egiten dunean, zer nahi duzu, holako, zerbait freskoa, hotzotza, izotzakin, eta gero, hor daude, basamortuan, te beroa eraten, ez? Ja, baina, badauka bere zentzua, zezuk zerbait hotza eraten duzunean, zure gorputzak ero hori 36 gradutara jarri behar du. 36 gradutan hori jartzeko, zure gorputzak lan egin behar du. Bai, lan gehiago. Orduan, lan gehiago azten danean egiten, zu berotu iten zara. Eta izerditan azten, hori zenbat aldiz gertatzen da, zeraten duzu freskagarri bat hotza, eta hori izerditan azten zara, claro, zure gorputzai eman diozu hor, lan pila bat, eta beroa sartzen badigu, gorputzak lan hori ez du egin behar. Orduan, ja, beroa sartu duzu, hori bero dago, eta dana ondo. Tak. Azkenean, mundu eta asmatuta dola, Patricia. Badau, bai. Bukatzeko, gure, baraskixak eta aragixa erregosten dugun bitartean, otarrainxka batzuk. Oso ondo. Eta gero, zer jan sasoien arabera, udazkenean dauzkagu, nik ez dait, udazkenean guri egia da, gero, prestatu guri holan gorputza eta indar berritu etorriko dien bakterioen dako da, C vitamina behar dugu, eta zitrikoak, ez? Gu bizi gara toki batean, non zorionez inguruan, udazkenean negu aldera, zitrikoa dauzkagu, da zitrikoak, C vitamina, kiwiak badauzkagu hemen udazkenean. Baina kiwixak hemen Euskal Herrixan ondo ematen die, Ondo. Guk dauzkagu, bost zuaitz, bost sei, eta kajak. 3-4 kaja, baina kajak, olakoak, da... Niak horretzen az... Lepo. Nik enakixenian kiwixak hemen Euskal Herrixan hainbeste zauzenek. Nez lagun batek edurnek, aramaixokua da. Eta ikasten zaren ikastolara, unibertsitatera, eta esaten zen, nore nahi hau aramaixoko kiwixak, eta erosteko bere familixai. Eta nik izaten ama, aramaixokoa kiwixak, eta zoztan, eski kiwixak olan entzuten dozunean, ez? Zelanda berria. Hori da, datorten gatzu burura, zehose eksotikoa da, bitxu aramaixon. Bai. Zelanda berritik ona arkumeak ekartzen dizkiut, Nolako bildot, hango arkumeak die, hemengo ardia baino handixagoa, nik ez dait. Kiwixak jango dabe. Ez da gizar jaten dabe, baina beldurra ematen dute ze. Tamainuan, guk, lehene eguneko menuan, jatetxetan da lan egin da, eta hango ekartzen ziguten inoiz arkumea orkoa, Zelanda berrikoa, eta esaten da, arkumea, ardia da. Eta ia, zapore aldetik eta, niko, fina, ez dala ardi zaporea, ez dago, hemen ardia janduena badaki zer dan hori, ez? Xamurra izaten zen, baina tamainua, ze txutxu zer dau. Sekulakoa. Horri, esaten, olakoa badi arkumeak, nolango izango di ariak. Horrek bai, ospia dauki ez, Australiako da neskamutile da, holan, ez dakit. Bai. Haundixak, ez? Gu hemen Euskaldunak hau da tamainu normala, gurea. Biteli eta biona. Hori da. Baina pertsona honak. Txikixak. Txikixak da honak. Zenik beti izaten txikixa naztak izan. Eta esaten zaten, perfumiak ontzi txikitan gordetzen die. Eta posoiak, esaten zuten jendea danik, Baina, ez da gure kasua. Ez da gure kasuan da. Holan gauza, Patri, txikian zer saltzen da gehiago. Azafraia. Vainilla. Txikiak eta onak, indarra daukatenak. Otarrainxak barrura, eta honekin batera, barrura doiena da soja saltxa. Orduan, betegarrixa, prest, apur bat kosinauko otarrainxak, eta honek hartzen dagoenean gorri koloria, ez nahi dugu besta asko kosinatzea, segero frigitxuta joengo die. Orduan, utzi dazu, bitu, hau loditzen bukatzen, eta hau itxen eta osten, eta etorriko gara, udaberri biribilkixak itxera. Oso, no? Batzuk, batnik. Hemen txauka gure betegarria prest, eta, apur bat hotz. Egon gara bat, experimentatzen bat eitzen, eta horretarako ur beruan nik gomendatzen dutzuet, segitxuan itxen da, segundo batzuk jarri,
nik uste dut 5 segundokin edo da. Piskat hidratatu beharra dago, hotzarekin denbora gehiago behar du. Hau gero, biguntzeko, hori da, lehen hotzakin egin jot, eta ez egotiarren hor minutu bat, telebista da, eta denbora, dirua da, hemen minutu bakoitza kontatzen du. Orduan, betegarri jarriko betxu. Hemen txolako puntatxo baten, eta gero joango gara, lehengo, olako buelta bat emango. Eta gero, ertziak, hau da, gero bakoitza artista izango da, edo ez. Hori da, gabonetako oparixak eta biltzeko orduan pasatzen da mozu moruan. Batzuk oso ondo itxen daue, beste batzuk, bueno. Baina guraso garen hori tokatzen zaigu olentzer hori batzutan laguntzea, eta opariak biltzen eta komeriak. Egi esan, nik hemen ditendako ikusten dizu ze arrastasuna, ze artea eta zelo gutxi erabiltzen duten, ni zelo pakete oso bat, rollo bat gastatzen dut bakoitzakin. Bueno, miresmena. Olako batzuk. Oso ondo. Gero, batzuk politxa geratuko die, beste batzuk igual zatarrak, baina ona geratzen dien bitartean. Hori da importantea. Gura zuzuk baten bat itxea? Ez, oso ondo iten dozu, guzti zaitu oso ondo iten dozula. Nik hemen daukat gaur hitz egiteko, gai moduan, nahi bozingo dutzu bat, karri bat eta hain gai moduan, hemen legune hon hitz egiten, ez, Patri, nola hori 10 minutukin egunean nahikoa dala, 10 minutu ariketa, zerbait, gure auspoa estutu behar dugula eta hori. Hori komeni dala, ez? Hori komeni dala. Eta nik gaur egun, elektrizitatea, gasolina eta horren garesti dauden hauetan, gomendio bat, hemen Europako herrialde batzuetan hasi dira iten, garraio publikoa berren, jenteari gomendatzen bizikletan jutea lanera. Baitu. Eta hiriburu batzuetan, tartean Brusela dago, egiten duzun kilometro bakoitzeko lanera joaten bizikletan diru bat ematen dizute eta gehiengoa 1.000 eurotara iritsi alda. Osea, 1.000 euro emateko nondik etorri behar zara. Getxotik Miramonera. Bizikletan. Nik uste Getxotik Miramonera etorten bazara, merez itxa, Getxotik Miramonera, zema dauz, 1 kilometro inguru. 30ko media batean, 3 labordu lehena batera eta Betxu, 3 edo 4 ordu lehena bat aratzen hasixa. Hona heltzeko, beraz. Ondo. Deitxuko tzat, gero ETV, zuzendaritzai, da... ordaintzen zuten, ez? Bai, kontako. Baina hori hiriburua dira, Frantzian hasi dira egiten, eta hori, langilei eta gomendatzen lanera joteko bizikleta. Gu egia esan, Patri, gu etortzen garen modan, bizikleta aurrena beharko gendun, horrelako otxaratxo batzekin aurrean, janariakin detortzen gara hona, orduan, olako zerbaitekin. Nik ez da, elektriko hartu beharko gendun, aldapan batzu badaude, handikona, ez handiak, baina zerbait badago. Eta... Zuzer, bizikletan zemun moldatzen zara? Ni bizikletan, aldapa asko ez dauen bitartean, tira. Ez, nire bizikleta asko gustatzen jat, geixen bat erritxik eta ibiltzeko, holan getxon. Igual nire hausotik aportu sarrera juetie, da holan dagoat bizikletia gainera, zestatxuakin, horregatxik, ondartzan eta ibiltzeko, ondartzara jueteko, da nire zestatxuakin, horregia da, badaude herri batzuk, Patri, zarauz bezala, zarautzen egia da osoikoa da bizikleta guztia, karo, zarauz da. Lizu-lizua, espada beste hausori hor gora aldea juteko hor mila bidean da ona, han ez dago aldapari. Baina zu pentsatu, bizi bazara holan esateko elantxo ben. Ez? Hori ingo jatzu, ipurdixa gogor, Ipurdixa gogor, nik uste dut hortik turrera juteko moduan egonan zela. Egun batzen ikusi genionan emakume bat, hilerrira bidean, gorantzat, dago, portutik, hankabola batzuk, zan da, ni, behitu, dara mazkit, 20 urte korrika eta holako hankabolaik ez dauka. Hori... mutrikun bizi bezale, edo olako herri aldapazko dauen herri baten, haukiko zu. Ziko gara honek frigitzen ja, ingo honek azkenak, hau gerorako utziko, gero geixau ingo. Zenia, eske, desiatzen hau probatzako hemen betegarrixak kosinatzen, ez dakizar. Orduan nintxe daukau, sarta gisa. Eta mentxe ingo itxugunaka, frigitxu, apurtxo bat berotxu hau, jarriko. Hau oso hermetikoki ez dago, nauzi? Ez zait oso hermetikoki geratu hori bukaerako utzeko. Itxita, hori alezentzako, hori da... Hori alezentzako zera, koitxagoa. Sobera guztiak. Jatitu guztera, Igual batean bat gehiago, itxeko denboria. Eta hauek, nahi izan eskero, margotu inaldo itxuzue, gurin pixatekin, olio pixatekin ero, eta labean ere, badago, nik ero, ingo dizuedan, platera ero,
bueno, horrela ingo du, labean inda, baina ura ere fregituta jan alda, orduan, bueno, aukerak, esaten duguna. Airfrierra ero izaten baduzu olakoen ba. Eta hau irina da, azkenian, arroz irina da, apurtxo bat almidoi batekin, eta urakin. Berez hau, uratik pasatzen dozunean, egin dau, eta olaxe be, jateko aukeria badau, freskuak eta jaten die. Baina, bueno. Aukeran kurruskari, Vitali, honeko olio asko ez da zurgatzen, Hori da. Orduan ingondik azkena, da igual, frigitzen dugunean danak etorriko gare. Vale. Ze politia udaberria, ze politia gure udaberriko koloreak eta lorak. Batzuk jarri itxuko, batzuk ikuste duzue apurtxo bat gardenabok dauzela, ze honek bakarri daukie arroz olata geruza bat, eta gero hemen egin dugu beste bat. Osa, bi jarri azkenean kurruskaritxa. Kurruskaria bai, prola egiten ari gara. Hori da, orduan jarriko, entzalada batekin, onduko entzaladia, saltza honekin, entzalada apurtxo bat, Erabili dugun, saltza horreik ero bustitzeko ere izango dana, ez? Hori da. Eta behitxu ingo, bat jarri, holaxe, eta gero bestia ingo... Erditik, ez? Betegarriak usteko. Hori da. Eta behitxu, hemen txe agertzen da. Behitxu, gainera justo otana izkabat harrapatu dotor. Badaukate, hauek badaukate, Bai, beraz egin gau. Saltziak ingeiz hau guzti, gure saltza gazigo zuekin, eta hemen txe, gure udaberri biribilkiak. Hemen digartu alda? Hemen digu, Vale. Hartuko hau. Bueno, topa. Jatetxe txinatar baten montatzea saizu ez dugu, inoiz? Inbiko nagoen olako zeus, ez da? Ez dakit, ez, idea bat, matiar, Guzti. Nekua, benetan, Eta nabaritzen dana, bai, asa. Asan zaporia, bai, irudiarra. Baina, koiare hori kentzeko moduan zaude, Bai, txurinen zaudenetik. Ez tozu pikanterik erabiltzen, Ez ara lengo patria. Baina, zuk ez dago zu pikantia zure errezeta honetan eguan? Nireak bat ere ez. No, aldatu da, konta baberzin bizon. Hau hemen utzi behar zu? Ez, zugandik urrin. Ba, espada. Bueno, ni pixkat onantzia bat horri naiz. Turkia aldera ero pixkat onantza, handik. Eta gazta eta belar borekak egingo ditut. Borekak? Borek. Zeri borekak? Borek, holako bolatxo batzuk egingo ditut. Orea da, hau, txuz orea, profiterolak eta iteko horren, oso antzekoa, eta gero egingo duna betegarri bat. Baina, kontatu gizut nola egingo. Lehenengo lapiko batean, ura eta oliba jarriko ditugu, eta irakiten hasten denean, zutatik atera, eta irina golpean gehituko dio. Ondo landu, eta epeltzen utziko. Betegarri egiteko feta gazta krematxua, arrautza bat eta belarrak nahastuko ditugu, eta behin gure orea lantzeko moduan dagoenean, betegarri honekin bete, arrautzakin margotu, eta labean erreko ditugu, 15 minutu 200 gradutara. Zure gaziko oso saltza hori usten badiazu, hor bustitzeko aukera izango du. Ez badiazu usten, ez da problema. Utzikotzu eta purtxo bat. Ez da problemarik. Egin dugu, Bai, desente daukagu, ez? Bos biribilki izendako badau. Bai, hemen ezberden jasuna txuz horetik ero, bai, erabiliko likido bat, ura, kasu honetan, oliba ere erabiliko du, ez dugun erabiliko gero da arrautzarik ore honi botateko. Egotzu bi arrautza baina. Bai, baina arrautza bat izango da, barruko betegarria biltzeko, eta bestia izango da, gorringo moduan erabiliko dut, margotzeko borekak labera sartu baino lehena. Ados. Orduan, arrautza hor badoa, baina ez da hemen oreari bakizu ataratzen ditugu, eta gero arrautza, hemen kasuntan, neurri hauekin arrautza botatzea izango zen. Ez, hori ez du. Eta betegarri moduan, feta gazta eta gazta krematxua hemen saltzen dutena. Feta gazta ere gaur egun,
nik uste dut ia toki guztietan aurkitzeko aukera dauka. Bueno, baina Turkian ez da feta gaztakin itxen. Turkiako gazta, eskemen daukot apuntauta, Beyaz Peinir. Bai, Beyaz Peinir, niko ez dut aurkitu Beyaz Peinir da inun da... Feta eskuragarri dago, eta bakitzu Turkia eta Greziak, badauki hor, kosta eta partekatzen dago, Orduan, gazta antzerakoa da, ez oso gazixa eta nortasun asko daukana. Orduan, errezeta hau, prestatzen zen, Imperio Otomandarrian, eta gaur egun Turkian, baina betxa Macedonian, Serbian, Kroazian, Albanian, Montenegron, Grezian, Bosnian, Eslovenian, ez azkenian, herrialde horri danatan, jaten dan prestakuntza bat da. Batzuk borek, bestatzut burek. Burek, bai, ditzen diete? Ukin, bai. Hatzo etorri zinen, tonbet eta tunbet, gaur borek edo burek, bixar zaukatzu? Bihar, jai. Bixar zapatu da. Bixar zapatu da, jai, eta agian ingot, mermetik. Da, marmitakoan barietade bat, baina ez dakit nun beste modu batea ditzen dute. Bai, kuminuakin. Hori da. Bueno, hemen ikusi duzue, orea, parkatu, hau, kanpora, egin zait, eta ingo duna da, landu pixkat, hau, irakiten egon da. Utziko du hemen pausatzen, baina orea ikusi duzue ze azkar egiten da, ez dauka honek inungo misterioik. Holan pixkat landu, eta utziko dugu hemen, ni erretzen nahi naiz, disumalatzea garrantzitsua da, holan irriparre egin beti. Aktore hona, baina erretzen nahi naiz, Eta hau, ingo duna da, utziko du hemen pixka pausatzen, gero 8 bola ateratzen dira hemendik, eta bien bitartean betegarria betetzen joan naiz. Belar moduan zeintzuk erabiliko ditut, perresila, menda eta tipulina. Hauek txikituko ditut, eta naziko ditut, sardezka batekin, Bai. Feta gazta. Artisau aldera. Azkenean, honek, igual, perresiak eta tipulinak emangotza holan sapore freskua, baina geixau ingotzana izango da menda ostuak, ez? Bai. Azkenean, geixen hor sapore gehien menda izango da, eta berezina guretzako bai. Perresiak ere emango dio sapore handia, baina, perresia ia oitua gaude, ez? Baina menda bai... ingo zaigula, gure hau zapagietan zerbait berria moduan, ez? Eta han izaten da oso plater, herrikoia eta xumia borekonek, ez? Izaten di sarrerarako eta ze gaur egun jendiak ez dau jaten dana holan luxuskua eta txangurrua eta horrek egunero presixua gainera dausen moruen, nik uste dut jendiak bai Euskal Herrixan, bai Frantzian, bai Turkian, toki danetan, ez? Jendiak ingo dauela, geroz eta geixau ikusi presixuen kontua. Orduan, badau, ez duk ez dakit, Madrin edo ikusi esun notizia hori, dau bat, Pakon tabernia, Pakon jatetxia, eta hor azidie... Paco's House. Paco's House, ez. Paco's House, inglesez, da la tasca de Paco. House? House. House, ez que pronuncia señorrekin. Eubako pronunciazioa da, ni egon nintzen Harvardeko... Bueno, bai, Pakon etxia, bai. Pakon etxia. Pakon batzok isen. Pakok itxen dauna da, eguneko menua, emoten zaren lehen, 350 eurotan. Osa, 350 eurotan, eguneko menua, lehen platera, bigarren platera, 3 plater, eta postrea. Postre haukiko zauen edo ez, nik pentsatzen dut ez, igual postre moron, ez dakit jogur bat emongo zotzen ze, edo sagar zati bat. Eta egunien emoten zaren, 200 menu, 350 da. Orduan, 200 pertsonako 350ko menuan, gero urte hasieran igobiara izan zauen 10 eurotara, ze gara, azkenean danak indotzak gora. Da, indotzak gora, elektrizidadiak, argixak, suak, produktuen presixuak bai, orduan nintxe 10 eurotara ematen dau. Piteli, baina urte hasieran ere, naiz eta presioa lehengo moduan egon, 350 ez da oso normala. Bai, 350 oso merkia da. Oso merkia, a ber, badao, segun, ez que hor da, gainan, zer ematen duzun jatekoa? Egia da hor, eguneko menuan lan indugunok eta, bakibuzu, ze tardetan ibiltzen zaren, eta hor egia da, lehengo platerak eta nahiko merke ateratzen dira, zezuk hor azkenean, txitxirioak, olakoak egiten baituzu, ez da egit, desente atratzen duzu, ez? Baina gero, bigarren plateretan, aragi arraia eta sartzen baduzu, eta segun ze aragi eta ze arrain sartzen daben, ezinezkoa da.
Ba, ez, pentsatu igual, ez dakit, aragi bolak adibidez, aragi xatu azkenean merki izaten da gero, ogixakin sartzen dozu eta loditza itxuzu, ez dakit. Aragi gutxi eta aragi txarra. Horrek izango merkia izateko. Txitxirek txoixuak inda, izango dit txitxirak, 10 pertsona dako txoixo txikitxo bat, dorbila egon bidana edo, baina 350 eurotan, gero, seguro zu eskatzia. Ez, hori da, jendea jumerra... Batek esango da, 350 da, nioz, aragixa ezan oso ona, ordaino. Hori da. Jendea jumerra prestatuta ze aurkituko duzun presio hortan. Osa, ez exigitzea hor, urraburu atarako dizutenik, arraia izango da, izostua eta izango da narraia. Baina, langileentzako, ikaslientzako eta azkenean, diruz txartu da bien jendearen dako, edo aurreztu nahi dauen handako, betxu. Ondo dauen menu bada. Ta ontxe, barkatu, jendia zizan, hori, 10 eurotan, ez dakiz zer, daia, asko igozala, eta 7 eurotan lortu zeike, baina jatetxean jan biharrian, tabernan, hau da, barran, jaten bozu. Hor, adibide argiena, Leioako hosteleitza eskola, eskoletan, langilei esai ordaintzen. Oso, erre dira, praktika egiten eta ordaintzen dana da, produktua eta ezuko hori egiteko behar duzun energia ero. Eta han, presio hori baino garestia ba, eta ala ere, merkea da, baina 350. Bai. Ardo gabe izango zen. Imaginatzen dut, bestela, ospina atarako sortzen igual. Hori da. Bi gaztak hemen, tipulina, menda eta perresilla. Hauek, zeine batuko ditu, gero labean zeine lotuko dituen, arrautza batek. Arrautza oso bat, gero honi piperbeltza botako diot, gatzik ez dio botako, kontutan izan da, ja gaztak, biziak izaten direla, eta orain, hau, nazi, eta, hau jaso egin bardu, segero bolak eta egiten joan behar naiz. Orduan, utzi da zue, pixkat, hau jasotzen, hori egingo dugu, oskaioen gordeko dugu, zeratik, arrautza dukalako, eta gero etorriko gara, bolak lusatzen, hau, betegarria sartu, eta nola labean sartzen ditune, erakusten. Eta ditugu gure bolak, lusatu ditu batzu, betegarriarekin hemen daude, eta honek ez du beharrez irinik ez ezer azpian, hartzen duzu horrela arrabolakin. Bai, ze koipetsua da, da horregatxik bazkenean biguntxo geratzen da. Nik pentsetan, lehen, bolak esan dozunean, pentsetan izango zela horako kroketa batzuk, baina empanadilla. Empanadilla itxura eman die, bai, egin alda bola moduan, nik hau eman die, empanadilla itxura. Baina, han, ustut, honek, empanadilla itxurakin ero. Bai, eta betegarrixa dau, superona. Bai, da, baina, menda zaporia hartzen da, usua da. Orduan, betegarria hemen txak, ondo neurtuta ekarri dugula, gero ur pixkatekin hemen iskina guztiko ditugu, eta erreza, beste erdia gainera bota. Eta ontsein biozulako laba, baina bestera frigitxuta bebai, lehenin duguna moran, berriña. Bai, baina gaur beste aukera bat emateko ez. Gaur batzukin ditugu frigitxuta da beste batzu ja orekatzeko gauzia, ingo ditugu laban. Jin eta jan, Patri, jin eta jan, esaten dana. Merkiek izango zen lehen, gabizen menu merkiei buruz da berbetan, hori, 350 menuak, hemen irina eta ura daukagu, eta olioa, olio virgina erabile beharrean. Gazta hori joeten jaku gora. Bueno, segun ze gazta erabiltzen duzun. Arrautza gorringoarekin margotuko ditugu lan, labea 200 gradutara daukagu. Labiak begora egiten da. Bai, hau nola ingo dute, suplezio batekin igualengo itxustuleko toki batean. Tipuai, kostatanako 350 menua, bat 300. Ez pentsau. Da hortxe, postia eta dana sartzen dauz, lehen egona kotilatzen da, postia eta edarixabe bai. Hor, kontua da, ni katerineko enpresatean lan egin dut, eta horiek erosten dituztenean, lekaleak erosten dituzte, tonela da, orduan, hor, merkeago lortzea erresagoa da, baina honeka, ez da zenbat eskatuko duen, zenbateko eskariak ingo dituen, merke... Bateraki. Zerbait egongo da. Pakori, ideia bat, borekak, feta gaztaz betiak, honek gozuak egongo dira. Bai. Eta ikustu zu, arrautza margotu, sesamo hasi batzuk. Eta labean, hoxe... 180. 15 minutu, 200. 200, eta atatzen da olako zer, gure, labea honek, hau da, ez daukazu sentsazio inoiz, mobilean hitz egiten zaudetela, eta mobileak entzun egiten dizuela, eta horren publizidadea hartzen dela. Gure labiak berdina egiten du,
Labe magikoa. Eta kozinatu egiten du. Eta hauek, honen aurkestea da holan. Beitu. Letxuga pixatekin, bai, eta Alberto nahi du altzatzea, karo. Ez duen ez erretzen, beti esaten altzatu. Honek trokurek ez dauka, labean egon da. Hemen dauzkazua gure gazta eta belar borekak. Eta ben, Patri, klasiko handi bat, txorieneko klasiko handi bat. Erri, Margala, moztu erriti bat. Moztuko terditik, ze bestela... Bai, holan pixkatea. Onderreko gara. Ostingo da zegu pixkat. Jos. Txue... Nolek ematen dago horrek, arrautzen saladak eta itxen da benak. Mozuko agurtu. Bai. Eta nik gero probau kontosten darien aputxo. Lagunok, eskerrik asko, aste hau gurekin pasatzea aukeratu izanagatik. Asteburua ondo pasa, eta astelenean, txorienea, biteli eta iturrietarekin. Agur? Erriken dau.